Integrala razional bat ebatsiko dugu. Kasu honetan, a isa gehi b, zati isa berbiken hiru isa gehi bi ebatsiko dugu. Zergatik dakigu integrala razional bat dela, kasu honetan, izendatzailearen polinomioaren maila zenbakitzailearena baino altuagoa dela. Orduan, nola ebatsiko dugu integrala hau? Kasu honetan, izendatzailearen polinomioa faktorizatuko dugu bere erroak lortzeko. Kasu honetan, formula erabiliz, bigarren mailako ekuazioaren formula erabiliz, bere erroak lortuko ditugu, kasu honetan direla isa berdin bat eta isa berdin bi, ondorioz bere faktorizazioa isaken bat eta isaken bi izango litzateke. Gure kasuan, zuzenean, ebatsiko dugu. Kasu honetan geratuko litzaiguke. Dakigunez, hauen bien arteko MKT hau izango da. Orduan, horrela geratuko zaigu. Isaken bat gehi isaken bi. Eta goiko terminoak ez dakizkigunez, A eta B erabiliko ditugu. Eta esango dugu, nola ebatsiko dugu A eta B ez badakigu? Jakinda, hauen arteko batura hau izango dela, MKT egin behar dugulako, orduan, hau berdin hau izango litzateke. Ondorioz, lortuko dugu horrelako zerbait. Kasu honetan izango litzateke. A isa gehi B, zati isa berbiken hiru isa gehi bi, eta orain, hauen bien arteko MKT. Kasu honetan, bien arteko biderkadura hau izango dela, isaken bat bider isaken bi, eta goian, MKT egiteko hau bidera hau egin behar dugu, eta B bidera hau egin behar dugu. Bi gehi B bider isaken bat. Eta dakigunez, hau eta hau berdinak dira, simplifikatu dezakegu, eta honekin hauen emaitzak lortu behar ditugu. Nola egingo dugu? Lortutako erroekin, balio horiekin lortuko ditugu A eta beren balioak. Kasu honetan, isa berdin bat izanik, zer gertatuko litzaiguke? Hemen, A, isa, A gehi B, berdin, eta kasu honetan ze termino joango zait? B joango zait pikutara. Kasu honetan, batken bat, 0, eta kasu honetan, batken bi, minus bat bidera, minus A. Orduan, A izango da, minus A, minus B. Eta isa berdin bidenean, urrengo gauza gertatuko zait. Termino joango zait, kasu honetan, bi A gehi B izango da, eta bestaldean bi joango zait eta geratuko zait B. Orduan, jakinda A eta beren balioak gure integralean, zuzenean, sartuko ditugu. A minus B izanik, isaken bat, eta batuketa, integralen arteko batuketak bi integraletan banatu ahal ditugu. Eta kasu honetan B izango litzateke bi A gehi B. Eta hemen isaken bi. Hau ebasteko erraz izango da. Kasu honetan A eta B edozein zenbaki izango litzaketelako, orduan geratuko zaigu minus A minus B kanpoan, eta bat zati isaken bat de isa. Eta beste zatian berdina gertatuko zaigu. Bi A gehi B, eta integralaren barruan bat zati isaken bi de isa. Kasu honetan, integral hauek zuzenean ebatzi alditugu, eta modu honetan geratuko zaigu emaitza. Kasu honetan, zein izango da integral honen emaitza? Ikusten dugunez, honen deribatua goian dagoen terminoa da. Beraz, logaritmo nepertar gisa ebatziko dugu. Eta izango da, bider, logaritmo nepertar isaken bat, gehi, bi A
gehi b, bider, kasu honetan berdin izango da. Honen deribatua goian dagoen terminoa da, beraz, logaritmo nepertar, isa, ken bi. Eta, dakigunez, integral guztiak ebazten direnean, k konstantea adierazi behar dugu. Hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.